Kaixo, eken albite naiz, aizean ere film laburreko idazle eta zuzendaria. Espero dut itxialdia ondo dagoekizuela. Gaurkoan aizean ere film laburrei buruz hitz egiten ator. Izararen ere film laburra estrenatu nahi genuen aurreko astian, Zumaian, Saharako dinamikaren aste barruan, baina osasun egoera izan zela eta atzeratu indar izan dugu estrenaldia. Desiatzen gaude estrenatzeko, zuen iritzia jasotzeko, eta batez ere Sahara eta Euskal Herria lotzen dituen historia errau kontatzeko. Sahara eta Euskal Herria bi oinarriak laburmetraianak, bertako aktorekin grabatu dugu, Saharan bertan grabatu dugu, baita Euskal Herriakin, eta nolabait proiektuan atzian daun filosofia, ez beti izan da bi herrien elkartasunetik proiektu hau sortzia. Historiak, film laburan historia kontatzen du Tajer izeneko gazte saharar baten bizitza, nolabait 10 urtetan Euskal Herrira ikastea etorria eta hemen gelditu da, eta 20 urtekin Saharara itzuli beharkoa. Horrek bere barruan ikaragarrizko gatazka sortzen du, astudurako bere biturak, astuditurako bere familia, eta orduan hor aurre inberko jo, itzulera hori, horroitzapen horiei, hautzar horri, eta pixkat bi munduen artean galdu gabe, nahi du, behan ordan aurkitu, eta bere tokian mundu honetan reivindikatu. Eskerrik asko, espero dut itxialdi askar bukatzea eta estrenatzea, zuedan okinoteko eta animo.